lehen hasi zela kontatzen, baina 74an... Bai, atxiloketa bat, esan dudan moduan gertatzen dira etako ikasle mugimenduaren barruan, Arrasaten eta Donostian eta niri abisatzen didate, eta orduan izkutatzen naiz lehenengo, eta hortik 15 egunera iparraldera joaten naiz, han lehenengo bizi eta gero errefugiatu egiten naz ofizialki. Eta egoten naz, 3 urte terdi, amnistiaren legea izan arte. Iparraldian joaten naz 74ko udaberrien, Pertur joaten da nire bila Larrunera, ezagutzen nuelako aspalditik, Gorkaren bitartez, eta lehenengo joaten naz bizitzen Hendaiara, eta gero Donibane Luizunera. Baina nik gehien bat Hendaia honetxan bizitzen. Egia da, bebai hegoaldera pasatzen eta joan da etorri batzuetan holan ibili nintzela. Orduan, nintzen egon nintzen errefuxiatu eta ofizialki paperekin eta baino joan da etorri egiten duen. Lehenengo eta zanien eta zen erakundean eta gero eta politiko-militar izan zen erakundean. Eta gero itzultzen zara? Bai, amnistiaren legearekin 77an itzultzen naiz. Ematen dozkue pasaportea Hendaiako konsuladuan eta paper legalekin pasatzen dut muga eta etortzen naz justo abogado laboralistak hil zituzten egun berian. Madrilen, ez da? Bai, Madrilen, egun horretan pasatu nintzen. Enteratu ginen, kotxeko radiotik enteratu ginen atentaduaz, eta justo egun horretan bueltatu nintzen. El 3 de diciembre de 76, esto, o sea... Bai, izango zan. Izan zan, amnistiaren legea bi egon ziren, ni lehenengo amnistiaren legea pasatu nintzen. Gero egon zan beste bat zabalagoa, Marion India eta horiek irten zirenean, nik lehenengo amnistiaren legearekin fragaren izan zan amnistia lege akusazio graberik ez geneukanok, lortu genuen hona etortzeko pasaportia.